liburuan, ipuin honetan, ipuin bada azken batean, kontatzen dira Indio eta Tania neraben nolabaiteko ibiliak eta aztarrikak eta bueno, ba, beraien denbora librean gogoko dute ezkaba mendi inguru horretan ibiltzea, hango bideetan, basoetan, eta bueno, horre esango nuke, ba, gu izan ginen aurre edo nerabe hoien zantzuak edo ez nabari direla, gure horrela xibiltzen ginen, berrobin, ba, zangite, txabolak egiten, basoan, bueno, ba, batera eta bestera, eta nik uste nostalgia hori pixkator badagoela, ez, Indio eta Taniaren ibilietan, baina, bueno, atzean, beraien ibilioien atzean dagoena da, gai, ba, serio bat, gai gordin bat, ezkaba da gai horren kokalekua, Ignaziok esan duen moduan, eta hor dakizuenez, ba, bueno, gure historiako pasarterik gordinenetako batzuk edo gertatu ziren, gerra zibilaren garaian, eta, bueno, hor, 1937-tik, 1945-era, 1945-era, kartzela izan zen, gotorleku hori, eta, bueno, ba, biztirik atera zirenen lekukotzen arabera, eta historialarien arabera, ba, hango baldintzak oso oso gordinak ziren, jende asko ibiltzen birikeriak edo tuberkulosia jota, eta gerra zibil artean ba, piztuta zegoenean, 1938-an, maiatzean, bai esaldi masibo hori gertatu zen, ez? Zehazki, 785 presok ies egin zuten, eta urrengo egunetan, ba, han ezkabaren iparraldera dauden herrietan, bueno, ba, holako giza eizaldi, bueno, ba, krudel bat gertatu zen, ez? Preso batzuk, ba, nolabait damutu edo eta segituan berriro kartzelara bueltatu ziren, beste askok, ba, hortxe Frantziako, kakotxe artean Frantziako muga gurutzatu nahi izan zuten, askatasun desiratu horren bila, eta, bueno, hiru bakarrik lortu zuten, mugaz bestaldera pasatzea, eta laugarren bat hortxe zalantzan dago, baina dokumentatu gabe dago, pasaute zen, eta, bueno, ba, pixka bat, testu ingurua hori da, ez? Urrengo egun haietan, gertatu zen giza, eizaldi hori dago, ba, historionen atzean, eta Indioren eta Taniaren ibilaldi horietan, ba, pixkat orain erakarri nahi dira, ba, orduan gertatu zirenak, ez da? Puin hau da, nolait, ariketa xume bat gerturatzeko marka horiek, historia hori, ba, gazteei, ez? Eta, bueno, ba, bere txikian, memoria horri pixkat bizirik eusteko edo alegin txiki bat da baita ere liburu hau. Zeharka, Ignaziok aipatu duen moduan beste gai batzuk ere jorratzen dira, ez? Batetik, ba, migrazioaren gaia jorratzen da, Taniaren personaiaren bitartez, bueno, jorratzen da doluaren gaia ere bai, ba, nerebe baten begietatik edo bizipenetatik, ez? Doluaren gaia, ba, aita galdua, mendian istripuz galdutako baten baita galdu horren utxune hori, ezin hori, eta gero lagune batzuei egindako keinuak eta omen aldi txikiak ere badaude liburuan, ez? Bueno, ez ditut izenak eta esango, beraie badakite, baina bueno, nolabait keinu batzu badaude, ba, mendian hilako lagun batzuei, bueno, personaia nagusia ere, ba, lagun baten nolabait azaletik kontatuta dago, eta, bueno, ba, pixka bat hori da memoriaren giltza.